Arratsalde on guztiei, gu LH5ko ikasleak gara eta Euskal Herria gaia landu dugu. Lanketa horretan Euskal Herrian pasatu izan diren zenbait gertaera ikusi ditugu. Eta horietako bat gaur aurkeztuko dizuet. Akelarrea. Yo, Valle Alvarado, inquisidor en todo el reino de Navarra, obispo de Calahorra, conde de Vizcaya y demás tierras, a todos los vecinos y moradores de Zugarramurdi. Hori, kasu eman, ez da norma gizon hau. Inkisizioaren izenean etorri da, hemengo arazo zikin guztia barbitzera. ¿Eta berez errandik? Siga, señor inquisidor. Hacemos saber de la existencia de brujería. Nos lo ha contado un buen cristiano. Alguien que está practicando o que haya practicado o que sean sospechosas, dígalo al Santo Oficio dentro de 6 días. Eta dio dena joan behar dugula Santo Oficio dela portara, hil edo bizi izan edo izan 6 egunen barnean salatzeko exkomuniopean. Así se invita a todos los habitantes a la proclamación del anatema, que se Bostekoak gara eta saiatuko gara herri-kirolak Euskal Herrian importantea direnez aurkezten. Beti izan gara oso langileak. Hau dela eta gure lana jolasean da kirolean bihurtu ziren. Lehenengo harri jasotzaileekin hasiko gara. Herriko etxe, baserri, zelai bueltako harresi, zubi, udal, eliza eta bar, harri erabiliz eraikiak daude. Harri horiek harroietan puskatu, landu eta ateratzen gazte asko arituko zirela duenik ez da. Harri horiek gurdietan kargatzen, garraiatzen. Horrela, harri jasotzea indarra da trebezia egokin azaltzeko aukera zen. Lan hori ongi egin horretan, urratsak emateko lehiak antolatu ziren. Hara harri jasotzaileak, euren jaiotasuna azaltzen. Arrain bila joaten ziren. Arrain hori harrapatzea oso urrutira joaten ziren. Arrain hori herrira ekarri behartzen. Talde azkarrenak abantaiak izango zituela ezin ukatu. Lana oso ongi. Azkar horretan, arraunen egoki eragiten jakitea indarra eta jaiotasuna uztartzea dira. Arraunlariak, ekipoak, taldeak. Ara abisua, balea ikusi du eta laitikan. Azkar! Batzarleku bat, eliza eta frontoi bat zuten. Elkarrekin bizitzeak elkartze adosteguneak eskatzen ditu.
Eliza inguruan aterpeak antolatu zituzten, eta bertan bilerak egin. Montoiak iparraldea biltzen zuen jendea jolasaren da jokoaren inguruan. Az dadila partidua. Traktoreak agertu aurretik ere gizataldeak kargastunak garraiatzen zituen. Harria, enbor, uztak eta bar. Animaliak uztarrian lotu aurretik gizakiak ekipoan jarduten zuen ziur. Sokatiran, lanean eta jolasean. Nork irabaziko? Apostuak egin nahi? Noren alde? Gorrian alde? Ala, berden alde? Aldaketa, bestaldea. Herri kirolak nola sortu ziren eta nola jolastu zuten antzezten. Espero dut gustoko izatea. Eskerrik asko. Kantatzen ez diazi, diauek oraindik dena emango nuke entzuteagatik. Bokata jarditu, oraintzen mendian, ondo pasako dugu hurrengo urtean. Pertsolariak gara, oso kantariak, dantzan hasi da, orain hasi dira dantzan dantzaria.
esker, laugarren mailakoi. Heldu den urtean zuei tokatuko zaizue hau prestatzea. Ikusi alzue, bai? Mila esker eta txalo bat denentzat, bai zuetan, eta bai bonaren marakotzat. Ongi pasaporra! Janarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea.